Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Ondarrura etorri gara. Braulio taldeko 3 lagunekin geratu gara, argitaratu berri duten Lurrazpira itzuli diskoa ezagutzeko. Portuko Ranpin egin dugu hitzordua, taldearen entsegu lokalean. Gaur, gurean, Braulio taldea. Braulio sortu, 2019 xinero esango bolanik hasi ginanela, más o menos, beste musika lokalak egoazen, eta antxa hasi ginen boixe, leute Ruben, hasi ginen olanik, eta boixe, zer diferenti nahi gendunen, eta bizkate, norman eguan bebai, atzetik, beste taldi urtitan eukizan duena eta hori eta nahi genuen beste musika tipo bat, bizkate lasai xaua, norman bizkat maz, eskizo, zati asko diferentik, ilun haua, ez da izela izan. Eta hasi ginen, boixe neu Ruben, eta Alex hasi ginen. Bai, zer ni lehelo biharke pase jone banin, izan zen normalen azkanengo epokan, neu sartu nintzen baterista moron, eta urtezik hasi zen gure arteko... Bai. Harreman musikala, eso zelan harreman. Bai, porque lehendik ezautzen da. Ondarrutara da, eta beti handik ikusi izan ga, kontzertutan, eta beti bil izan ga. Baina izango gure harreman musikala. Bai, horrentxuen hasi izan. Eta gero, kepak esan da morun, gero beste lokaletan. Dongren hasi ginen, hoxe, Braulion, iztoixiaz bizkat. 2023 hasieran, justo biharren diskue grabata gero, Alex taldi utzi beharren egon zen, eta justo, lehen esan dano bezautzen gara, eta nire kepak beste talde baten bebanau, eta Rubenaz begunerona, eta neu askonta ben, eta nire posik bezautzen eban taldi, jarraitzen eban, eta nire horrekin gaztan, ondion errezagoa isati sartzi eurakin. Eta urte bete botara, eurakin kontzertu joten. Bai, asuntu errez juntzan, ez? Bai, errez konetan. Pipa, ez montxezan dugu morure, beti handik ezautzen ga, zeixan pilaten dagoen epe, ez como... Bai, erreza izan da, izan. Bai. Bateria, basua, gitarra eta ahotsa. Rock musika sortzeko elementu basikoak. Rock askea. Etiketa bakarrean kokatu ezin daitekeen musika librea. Bai, gitarra bat, bajo bat eta bateixa bat da. Eta gaina horrek niri neuri personalmente hori formatu asko guztan gazta. Ikusten dutela formato real bat eta aldi berin exigentire, bai. Erdi biluzik borun, ez da gazu horretxek 3 elementuk bakarrik eta ondo zonateko ondo enbizu, ez? Bizkat, orduan hoxe punto politxe hauke, exigentirela, bai, orduan, Gustaren gazku, gauza diferentik etxi, ez, denpora guztin, ez, ostra, bizkaten kasi jata, ez, ostra, bale, rokarrola zabalara, ez, ostras, batzuk ezatezku post-punk, besti, eta izer, ez, ostras, naiku, psikopunk, post-hardcore morun etiketa batzu, britinizko etiketa batzuk... Bai, hori dek, gure erroi dure, zer sentiuten dauen askatasun guztiaz etxi. Gero ja, gauk ikusten daue, ostia, bufa, hemen ja jungazku, kaskarrak jungazku, Marte arte. Eta batzut aldatzen dugu, Marte arte juten, baina, ez, ostia. Bai, geuk ikusten dugu, ze puntone, golanik. Bai, ni pentsatzen dugu baukela, eskanta bagotxak bauk. Brauli askea da, bai. Bai, hori da, eskanta bagotxe diferentire, bai. Bai, base mono rock hartu geinke, baina gero rock, ez da izan anzan. Bai, kanta guztiki. Beste estilo asko arnaztatzen da, bai. Diferentiti, ez da, denpora guztin patroi, bardin jaukela, eta hori, ez, osea, se nos va, guztaren asko, que se nos vaya.
Gitarrek presentzia handia dute kantuetan. Hala ere, ez dago instrumentalizazio gehiegirik. Modu berezian jotzen du Kepak, dotoreziaz. Kurruskarien inargian jaio nintzen. Lau indiak rauli zuten, bego ilun eta hotz berdinean. Eta lau oiekoak boixe, zepa, teizlez. Kepak modu berezixe dauke gitarra joteko. Bai. Zazu utzune asko eta baja asko. Atmosferak ez, bizkate, bai ez, gustaten gazkuz, bizkate sortzi. Eta ez daipa horrek, igual gauza, indiarra hartzen daue, bai, olai, baja, altza, bizkate, sentidu eukitxe, vamos, ez, hostia. Bai, hau tranquilaua bizkat, kantak eta beba, bizkate luzetxuagoak eta etxi beba, 6 minutuk eta garre, Black Elkek behatzen minutut. Bai, da zuzenin alda jun. Baina bai, beste erabateko, bai, normalien eta adibidez, eta boixe, satisaketak ezagoa zin igual, natxe kanta motzauak, batzutan luziagoa etxengatzun ja. Ez, como que, hostia, eta joder, la, 6 minutu pasabari bakarrik. Haure bizkate, ez daipa, olatuaz batearu hau bizkate, lasai xauaru. Beran horretauk ez beba, izeko zazun morule, bajoik, altza, registruk bestera batea txekuk, gitarri joteko bebai, atzaparrakin bestera batea, ez da idaipeztakat atzaparrakin joten, baina neure erakat. Bateria jostariak dira. Erritmo aldaketak nagusi dira kantu guztietan. Bai eta kantu bakoitzaren barnean ere. Detaile txikiek marrazten dute bidea. Bai, eta saiatzen gara, bizkat hoxe, Kepak izan da denborun ez, sati motzak eta asko etxen, baina bai sati desberdinak egoten, ero intensia diferenteko satixak egoten, gero bateria bajo, bai, bastante empastataru, gero gitarri libria lateko, bai, ez, igual ez da ritmo bat, potente bat eukitxe gero gitarri, bai, jolazteko, ez da izena, esan gitarri soltia morun du. Kepan joteko eri besta, Kepa ez da gitarrista kintero bat, esaten dana, holan denpora guztina pinon dune kinta joten orduan, horrek emotetzen era, bajo bateria, sendo bat etxe mazu, gero, gitarri libertad egesaukela. Eta bateix aldetik, hoxe, ez di izango ritmo oso komplikauk, baina ira hori jolasa eta momentu askotan ritmo tranquilak eta gero kainiran inkainio bai, eta baina hoxe, asko intensia aldaketa morun esan, baina bai, hola batxe jolasati. Osa, gora berak eta bai, parte kainero biran inkaini, baina gero tranquillo biran tranquillo bai. Kanta bardina marron. Baxua bateriarekin bat egiten du kantuetan, erabat elkarturik. Alexek sortu eta grabatu zituen, eta egun gotzonen jotzen ditu. Bakoitza bere izaeraz. Bai, saiatzen ga. Eukan, nik etopan eban ja lana egin da. Alexek lan honain eukanen aurretik, eta nik saiatu naz bebai bizkaten horretoki moten hori. Lehenen eban ibiltzen gauza pedalak eta sartzen eta zina, eta uste dute Manole sartzen da, uste dute igartzen dela zuzenetan eta bebai. Bai, azkanen igual zuzenekutan bai hori bai igarriko eraz, azkanen Alex bai izan bajista bat puiaz joten da bena, gotzonek atzamarrakin joten dago. Eta bara hori... Beste sonido bat auke... Beste sonido bat morun. Beste gauza bat, beste toke bat, Alexek emotetzan, gotzonek... Bueno, bai, bakotxa beran personalidadi, ez? Horre hori itxen dago. Bai, enplastaten da. Zarrabastro! Tentu zibilia bigurekin. Ahotsak dira taldearen bereizgarri bat. Modu askean kantatzen du Kepak, eta horrek nortasun ematen dio taldearen soinuari. Bai, bizkatari nahu esan dauen modure, bai, ahotsa nire registruk ez di, dana ez daipa. Gustaten gazta, joten azela kantatu bai, baina bizkate ez daipa, ez daizela izan, rezitaten, ez da izela, ez?
Batzutan indiar gexauaz, beste batzutan egitxiauaz, gero paroi batzuk oten dizbe bai, igual ahotsa sartu. Beti guzta izan gazta abestite be bai, eta zenan, abolar, venga, ongune, venga, atrebitan du. Bai, zuzenin normal nire urokuten gamikoruaz. Eta, bai, ez zitzau, korito batzuk ez zitzau. Bai, beti ise beza gehitzen da bena, ez? Hasietak momentun sartute bara gaina batez be. Portuko Ranpigunean grabatzen dute bigarren diskoa. Taldekide guztiak batera joz sesioetan. Bigarren lana graba gendun Jon Badiaz, eta bai, amentxe izan zen. Eta monta gendun bateixi estenatok izan, eta gero gendun bajun ampliz, albuko gela baten sartu eta gitarrine beste baten, hola miskata izlateko, eta guk askukin hiru batea joten. Da, gendu musikako base guztik olantxen, eta gero ahotza gainetik, eta... Kita baten egin duen, ez? Zemate honin egin duen abentxe ba... Azte bukaera bat, izango zen bi egun, ez? Nik entzatzen dut bi egun, garrote, gure grabazioak... Garrote, baina, bueno, etxin... Egiz esan, ez duzen denpora asko pasateko, izan dut zen grabaten, naxare bolantzen naturalinean, eta albaratano batean, eta egun gitxi ibilitxe, Bai, indiarra hartzen da, hau beste, ez, taldi segun zelak uran gainea, bai, gure estilun eta pentsaten dut, hobetorala, hor, estilu, ez da izlek, ez, lehen esan dugu, jaz estiloak hauen, rock esan dugu, baina, ez, bizkate, jo que se, nota soltit izela, ez tozkule ardura ikorren beste, dana junbirdela, ez, dana akajon. Horretzatik esan dugu, Braulio askea da, ez, bizkate... Hor grabazioen alditan eta beste dute baten gauza, super perfektu, super editau, ez guzen ez horren bile, naturalin grabati, horretxeko matezku, ez gero zuzenen ikuste, zinen beke huiruroga, ni trampa ni karton, esan dana. Saiatzen da plasmatiba diskun dana, eta esan da memoren erruenek, sin trampa ni karton, eta beste efekto badik, eta beste piano izartu baik, eta osea, garbi, bizkate enkrudo esaten dana, ez? Diskoaren azala ikusita soilik talde berezi baten aurrean gaudela konturatuko gara. Diseinuak ederki erakusten du, gero barnean entzungo dena. Hori geure kolegik, Charlik egin jau hori lagun bat, lantxenik, barraskisak eta txetxuz, gustaten gako hor mundilun ebiltzi. Eta, geixen bazan, idea bat bizkat bera emonda, zelain nahi rou bizkat bera imagenak agertzi. Eta, bizkat ez, bera ibela bentzan, bizkat bera naukelan, ez, bera horretxen kolorik eta bebai, asko zartzetxuz bebai, orduan behati, idea bat emongotzu hau eta gero zeujun ikusten, eta zer, iru bat bidar, iru, olaik diferente, olanik... Bai, portada desberdinak portada diferentik izan zin, portadak. Eta, gero azkanin, azkanin disko guzti esku berak, bai, esku portadi, kontraportadi, eta gero barriko alde bisetan, dana esku zen dira, rotula horak, enda pintxata dana, gero digitalizan duen konpixagat izateko, baina, oza, ez da marrazki digital bat, ez, dana... Esku zeniaku. Esku zen rotula horaz. Eta gero maketa zine dizkun, bainat Eizagirrek dena taldeko gitarra jolik, abeslazio danak. Kantakin ze ikusi zeuge, agertzen di, igual, tximeletak agertzen di, lurrazpira itzuldi, oza, gau behian, gero zabaltzen zube bai, eta ara zulo baten olanik zulo batea behire. Orduan bauke hori fantasioso olanik, hortik komik bat ataleike. Norman bideoaren grabaketa ere, Portuko Ranpigunean grabatzen dute lagunez inguratuta.
bueno, gaur egun amentxe entzesaren dugu bai, uletxi morun dugu, ez da amentxe biltzen da, bai gauzak antolatzen eta, bueno, gauzak etxen. Eta, amengo ze gentiaz grabareu bai, bideu, osea, porque, bueno, bideoklipe izkune, Txarlik eta Aitorrek izku bideoklipe, eta, bueno, Aitorre amengo zekidi morun, eta, bueno, azkanen dan alagun hartinen jako gauza bat, ez, bai portadi, bai grabazioiz, Jon Belaun handizerou, bideoklipe izkuna belaunati, eta zeo beto etxinetxi baino, ez. Bai, dana dore hartinen jau. Bai, eta gaina danok eroso gazen toki batenen jau, gordon, dana gero launak etorri zime bai, bideoklipien parte hartzea, eta, ez, dana izan da gauza... Bai, bizkate... Erresa, Dakil hori bolu Txarli bilizan ez? Bai, hori da. Eta, bueno, bizkate hoxe, bideoklipatxik berbetan, hoxe, berak bizkate zaten, bueno, bale, hon bizkate arutzatxua, edo... Bai, Txarli zan zuzen da xe morun, ez, da Aitor zan irudixak eta hori, baina asuntu errez, bai, gero merendoliak egin duen, egun baten egin duen. Bai, bueno, egun baten egin duen gentil tomak, izango, ez? Bai, generala holanik eta, ez, bosin egin duen japarrak ute horredanak eta, bai, eta gero beste egun baten, ez da nasiko tomak eta listo. Bai, oso guztua biliginan. Izan ere, gune autogestionatuak, taberna txikiak eta gaztetxeak dira taldearen eremu naturalak. Taldea eta ikuslegoa parez pare diren leku goxo horiek. Bai, guri geso hau zan asko, autogestiona, autoki txikixak, ez, kalor humano, ez, bizkate ez, kontzertun eta bai, aldanik eta hurrien negentiote mara, da izerdixi gota, eta, bai. Ez den aso handizetan asko joixan dutela, baina antzok joixan duten nina dibidez antzok izan eta lanik ezarekena. Ostia, nuzazetxo, ez? Eta hotzaua, general, bueno, pues por lo que sea, nasarou. Komodo sentiuten da toki txikixetan. Eta gu olagoxe toki xetan modu duten da, ez? Ikuste, horretxetan. Ikusle morun eta hoxe guztaian askuro, Eta bai, beti modu izan gaula goxe, ez da izirkitu underground nagoa baten. Orduan, bai, gure habitat naturala izango goxirala. Disko berrian Bab talderen kantu bat barneratu du Brauliok. Lertzeko garaia bestia, bere territoriora ekarri du Iruko bandak. Bai, zeu guzaz, hori urte zan, proposatzen behar bat aiaskun, hoxe bapen rekopi morun nahi bela, talde desberdinak euran estiluri egunde bapen kantak, eta, bueno, gu izan gendu, babsalik izan gazen ez, izan gendu, bat aukeratu gero, ez? Bai, gauze kantu hori erizten gazkun, bizkat, geure rollo, bizkat, lento hasi, bizkat rollo galaktiko sartu. Hori da. Eta aukeratu gendu hoxe lertzeko garaian, gendun, eta, bueno, ondion, horre rekopilatuzik ez da urten, baina, ja kanti grabata guan ez da enge guan ez, esan genuen, sartu ongo gure biharren lanin, eta hor da. Zuzenekoak ditu jomugan Braulio taldeak. Dagoeneko zenbait herrietara eraman dute lurrazpera itzuli dana. Herriak eta leku berriak ezagutuz. Hor gozatzen du taldeak gehien, zuzenekoetan. Joreu kontzertu batzuk, ez da izbala izan izen, bost bat, urtia maitzen eguala. Bai, segu ez talde bat berez asko joteku izango. Eta urten... Ixazter, urtia maitzen eguala, amaiera potente ukiro, bai. Amaiera hori dek. Baina izan dira, ez da izan izan, amabost baino behitxu. Ez, justo ontsia esazen, ontsia gabiz, fungusia eskitan gabiz, kanta barrizak lantzen. Bate badabil, beste bate arranka dau. Ez que tontun ja, esan dugu, urteitxu taluaz, klaro, eta enjauzen epic, enjauz, orduan diz, bost kantako, orduan kontzertutan, klaro, kanta luzipe bari, baina hone adibidez lurrazpira itzuliko kantak, jote egin duen bai ondala, hasieretan, hasi ginen, eta hori, eta orduan ja bizkat aspertzen hasitxe gaia, geutzako, ez, natxe, ontxe egual genti jugun ezautzen eta, ez, honek abesti soketari eta, utzako, ja, Geu beha zeuze fresku bidu, orduan eta entzatxate gabiz, eta kanta barrizakin eta gabiz, eta, bai.
Alize guan lehen, hone gotzoneaz dabe baita horite, eta bueno, ondo etorri asko bai horretxu bizkat juteko. Bai, rodaje hartzen. Geure injarra hartzeko, geure irukoti, ostea be... Bai, azkanen, betire, joteko era desberdin bat, eta holan, nik entzean not bai emumera belarrek joku, beste gauza batzuta, ero beste sonoridade batzuta juteko, ero beste gauza bideo batzuta bateko, gauza lotxeko. Bai, direktuk, pilo bat disfrutaten dugu, ez? Bai, eske gure raio izera, ez? Zalda, buena, toki txikixak, ja, Bizkaia, izarri izan azten baza, ja, listo, ja, guztua, ja, ostras, handu, ja, ez? Jarran zuzartzen. Lehen esan dugu, ez gaztuzuko talde bat, ez? Zuzeneko talde bat. Toki txikixak, bai, nahiko dugu, bilaun ikusti aurri medantzan, ja, posigoteko, ja. Horrek eruten da bena, bai, antolatzei berrizak ezautu, beste talde batzuk ezautu, harremanak etxezu beste taldekin, hori politxizena. Hori askotan nintzako politxago izaten da, jote baino. Hoxera politxena, bai. Afaltzen gazenin eta igual, eta ezautut, ez da izerda, txorradak esan, zerizuk esan, osea, bai, zautu, ez? Bai, ez dela bakarrik musiki jotea mugatzen, ez? Hori dek. Horrek dauken inguru guztik. Hori dek. Bai, hoxera, benetan. Bai, kontzertu gero etxen da benare, bai, bueno, harin hau, furgoneti hartu, besti, ostras, bizkat hori izaten dana, bai. Bai, la cara B. La cara B. Bakarrik ez dela joti, ez? Ez dela joti, hori dek. Hori dek. Bai, bueno.